Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Aitamenik elkarlanean jarri dute martxan Musakola ekinsare proiektua. Horren barruan daude ondoreko egitasmo hauek ere, itzulgarri, zaintza eskola eta denbora zakoa ere, eta gaurkoan itzulgarri eta zaintza eskola programak ezagutuko ditugu bertako profesionalekin eta adinekoen senideekin. Goazen bada Musakola zentrora horren berri jakitera. Hemen gaude Ibane Barrenarekin, bera Aitameniko fisioterapeuta da eta kasu honetan ez da itzulgarri egitasmoko fisioterapeuta baita ere. Kaixo Ibane? Kaixo. Esan dugu itzulgarri eta zaintza eskola direla Musakola ekinsareko programetako zer da ez? Bi saio horietan egiten dezutena? Hori, zuk esan duzun bezala, ekinsare programa barruan daz bi ekimen, bat da itzulgarri eta bestia da zaintza eskola. Itzulgarri da, disiplina anitzeko arreta eskaintzen dau, printzipioz auskortasuna daukien adinekoa idau bideretatuta euren bizi kalitatea hobetzeko. Baina, auskortasuna ez daukien adineko edonorbe animatzen bada programara, etorri leike prebentzio moruen, ez? Azkenien dano dakigu adin betitik aurrera, bai arlo fisiko eta bai arlo kognitiboan, galera batzuk egoten diela, eta hori prebenitzeko eta aurrera ez joateko, oso importante ikusten dugu, bai arlo fisikoa eta kognitiboa lantzia. Orduen, ekimena hasi da martxan, da ekimen bat 12 astetako iraupena daukona, eta eskuartze fisiko eta kognitiboa lanitzen da, eta gero gure gauena baloratia da, 12 aste barru, balorau adinekoen ahultasun galera hori hobetu dan edo ez. Hori gure asmoa da hobetzia. Aipatu dezuna ez da itzulgarri programarena, zaintza eskolan adibidez ez, erabiltzaileez gain, adineko pertsonez gain, euren zaintzaile eta familia ekar dezakete, senide ekar dezakete, parte zer da ez egiten dezutena zaintza eskola horietan? Hori da, zuk esan dozuna, helburua zaintza eskolana da, dau bideratuta adinekoei eta zaintzailei, euren bizikalitatea hobetzeko. Itxendana da apur bat landu prestakuntza eta trebakuntza. Itxen die saio batzuk, hemen bertan Musakolan, oso interesgarriak izen dienak, bi izen ziren joan zen hastien, bat izen zen oinarrizko zainketak adinekuetan eta zainketa sanitarisuak, eta bigarrena nik egun hauen, hirugarren adinean edo adineko pertsonan daukon garrantzisa fisioterapia eta arlo fisikoa lanetxia. Eta gaur egongo die beste bi saio, giza baliabideei buruz hitz egingo da, adinekuetan, eta gero psikologoak idatzeko egingo dau lana ezagutza, emozioa eta harremanetan, harremanei pertsonari buruz ingo dau berba. Eta gero bebai, sesio informatibo horietatik aparte, sortu da plataforma bat, izen bidana eskuragarri bai zaintzaileendako eta bai adinekoendako, eta plataforma horretan gure asmoa da arlo guzti horiek, bai kognitiboa, fisikoa, soziala, informazio ezberdina egotia isegita plataformian eskuragarri izeteko adinekoendako eta familiarrendako. Adibidez, bai igual zaintzaile asko, intereseta jakiez, menpokotasunakin etxien ukitzen badaue familiarren bat, zela manilatu etxian, zela mobilizau, plataforma horretan bai, gure asmoa da, informazio baliagarrisa isegitzia. Eta gero, beste modu baten bai, egongo da materiala eskuragarri, estimulazio kognitiboa lantzeko, etxetik.
Osea, bueno, nik uste dut plataforma digitala bebai gure asmoa da itxia samurra, sartzeko eta erabili ahal izateko, eta hori, han egongo da hori, informazio asko eta material hori etxean arlo kognitiboa landu ahal izateko. Zuri iruditzatzu egon behar da lasai muturreko egoera batera iritsi arte, hau da norbeak eduki arte ez dakit, bere kargu adineko pertsona bat eta orduan etorri behar da ona zuengana informatzea, alaia aurrez. Nik aurrez etortia animoko naben jentia. Beti da interesgarrixa aurrez aurre jakitxia, hori ez, zelan jokatu, zer inbidan, nik uste dut hori dela oso importantia. Aurrez, prebentzinoa, ez itxoin bukaera arte. Bai. Eskerrik asko, Ibane. Bale, zuei. Irantzu zure ama da Aitameni eguneko zentroko erabiltzailea, eta zuoin zaintza eskolan eman dezu izena. Zer dela eta ez eman dezu izena? Alde batetik guk ama ona ekartzen dugu, baina bai egia da etxean dagoenean guk ere beste ardura batzu ditugu, ez? Eta zaintza eskola honekin ari diena da pixkat guri laguntzen, bai zaintzaileok edo familiari eta baita bertako erabiltzaileei, pixkat egunerokotasunean nola jun hobetzen, ez? Pixkanaka eta aldanian, ez? Hobetzen esan dezu, okerrez balimana momentuz bi ikastaro uki dituzte, oin datozen astetan beste batzuk, gaur beste bat egin guzte, ez dakit zer da ikisi dezuna edo hortik jaso dezuna? Hori da, aurreko gaztien eman ziguten bi ikastaro bat, baina bi zatitan zatitute. Orduan, lehenoko zatian izan zen pixkat osasun zainketa eta bigarrenan fisioterapia, ez? Orduan, guk adibidez, osasun zainketa horretan, guk badakigu guk zaintzen, ez? Baina zer gertatzen da, pertsona nagusitan edo eta gaixotasun bat duten pertsonengan, ez? Askotan, beraiek duten beharra agian pixkat sakonagoa da edo eta bestera batekoa. Orduan, pixkat detaile horietan eurak sakondu zuten eta horrek guri laguntzen digu, ez? Eta baita fisioterapia. Orduan, guk egiten ditugu ariketak, baina pertsona nagusikin nola egin ariketa desberdinak, ez? Edo nola landu eta beraiei pixkat mugitu. Hori zen pixkate. Eta zer nolako esperientzia da izeten? Oso lagungarrixa. Guk adibidez praktikan hasi ditugu gauza batzuk egiten, ez? Adibidez osasun zainketan, esplikatu ziguten baita elikadura gaiakin erlazionatuta dagoena. Orduan elikaduran, adibidez eman ziguten, da zela beste aukera batzuk, ez? Badare heldu batzuk ezin jutenak adibidez solidoa jan, orduan gauza bigunetan nola guk beti pentsatzen dugu pureak adibidez, ez? Pureaz aparte badaudela beste zenbait gauza, ez? Eta, balako gauzak, edota fisioterapian adibidez, nola landu beraiei mugitzera, ez? Nola eskilerak erabili, zenbait mugimendu besoetan, eta, gauza txikitsuak, baina, egunero eginaz, egisa da, emaitza politak izaten diela. Eta zuk ez, egitasmo honetan, ekimen honetan parte hartzi, zeini gomendauko zinoke? Egisa da, gu pentsatzen dugu, betik pertsona nagusiak edo eta gaixotasun bat dutenean orduan arduratzen garela, ez? Baina ezke danok nagusitu behar gare. Orduan, zergaitik ez hasi hartzen pauta batzuk eta guretzat ere ondo datorkigun gauza batzuk erabili, ez? Ez bakarrik pertsona nagusiak edo eta gaixo da zenak. Baizik eta guretzako ere onak diena, orduan, da azkenean da ohitura batzuk hartu edo pauta batzuk hartu, eta aprobetxatu. Gonbidatu jendea ikustera, adibidez, kasu honetan, eurak zabaltzen ari dira plataforma bat, ez? Teknologikoki, digital plataforma batera,
bertan guri esplikatu digutena edo eta datozen ikastarotan publikatu behar dena, bereiek plataformara igoko dute. Horrela, bai guk familiak ukiko ditugu zenbait erabiltzaile eta pasaitz batzuk, bertara sartzeko eta bertan bereiek egingo digutena da pixkat landu pertsona egokitu ariketa batzuk, inkesta batzun bitartez, pertsona bakoitzari hoben datorkion ariketekin. Plataforma aipatu duzu, azken finin ez da bakarrik hemen jasotzen informazio hori, baizik eta behin etxintza dutela ere, badauke uste informazio zabalogue hartzeko aukeria, zeuek nahi deuztenin? Hori da, bai eurak jungo dielako aktualizatzen eta gai berriak sartzen, eta orduan, betik gaur egun dana digitala dana oso erresa da, ez? Etxetikan zuk astixa duzunean ikusi dezakezulako. Orduan, animatu ikustera eta beraiei animatzera gauza gehiago ikotzera plataforma berri hontara. Eskerrik asko Irantzu. Zuei.